Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi gabonetako oporretan zaudetenei eta lanean ari zaretenoi. Ongi etorri bigarren kafera, igaro dugu urteko gaurik luzeena. Beraz, heldu da negua, 88 egun eta 23 ordu iraungo dituena. Eta horrekin, izar jasak. Urtaroaren hasieran, hau da gaur, ursidak eta kuadrantidak urtarriaren 3 aldera. Ursidak ia ezin hobeto ikusi ahal izango ditugu izan ere, ilargia fase batetik bestera aldatzen ari da. Entzunadi, ursiden meteoroak 1848an aurkituetako 8 P-Tuttle kometaren zatiak dira. Urtero bezala, data hauetan lurrak kometa horren zatiak dituen eraztun bat zeharkatzen du eguzkitik gertu. Zati horietako bat lurreko atmosferarekin kontaktuan jartzen denean, lurrundu egiten da eta horrela meteoro edo izar ieskor bihurtzen da. Ez alda magikoa. Bastante magikoa da, baina izue, ursidak eta kuadrantidak iruditzen zait, kanta litzaketela Tapia eta Leturiak. Ursidak eta kuadrantidak ez pixadola. Edo kanta litzaketela, ez da egit igual Mikel Laboak adidez ez. Edo Eneritz Furiaken disko baten izena. Ursidak eta kuadrantidak. Hemen di besarka da Eneritz Furiaki, ez da biela beregun gozoenetan. Lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturi gaude. Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu. Esaten dute izari eskorrei desioak eskatu behar zaizkiela, kulturaren arabera sinesmenak aldatu egiten dira, baina nukleo komun bat partekatzen dute. Distira horiek zorte ona ekar dezaketela pentsatzea, badu poetikotik eta badu misteriotik. Bai, ez duena da oinarri zientifikorik, baina nik badezpada izarren bat ikusten dudan bakoitzean desio bat eskatzen dut. Batzuetan osasuna eskatzen dut senidentzako, beste batzuetan maitasuna. Edo dirua, hori egiten ariko dira ziurrenik asko Hego Euskal Herrian oraintxe ari baitira Gabonetako sari potoloaren zozketa egiten eta dagoeneko leioan zertxo bait jaso dute. Barri zarrak eroan, ta karri barriak altzora, ura eskutik eskura, ura, etorri da zirudien aurrun, oraina da lehen zena etorkizun, pasako zela dena esan nizun, etorri da zirudien. Diruarekin edo dirurik gabe urteko azken txampan sartu gara. Eta atzera begira jarri eta zerrendak egiteko unea iritsi da. Hain maite ditugun zerrendak. Euskaltzaindia eta Uzeik urteko hitzen zerrenda egin ohi dute, baina aurten bakarra aukeratu dute. Aurtekoa, aizue, ez da bereziki lehioragarria. Mugazerga da gutatutako kontzeptua. Ez da berria, inondik inora, ez da hitz berri bat, edo kontzeptu berri bat, ekonomiako hiztegietan aspalditik agertzen da, eta korpusetan ere horren lekukotasun ugari aurkitu daitezke. Baina Amerikako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek mundu mailako ekonomia astindu duten erabakiak hartu ditu mugazergen arira. Hasieran Trumpek Txinako, Kanadako eta Mexikoko salgaiak izan zituen jomugan eta ondoren Europar Batasunekoak eta beste hainbat herrialdeetakoak. Eta beraz, euskal komunikabideetan asko erabili dugu mugazerga. Egindako plastikozko panpinak
zitala, diztiaz pintatutako, paisai gorputz sensuala, gezurrezko amets baten, gezurrezko azala. Urteko hitz gehiago ere bururatzen zaizkigu guri. Selekzioa adibidez, Euskaltzaindiaren arabera, kiroletan jokalari onenak hautatuz osaturiko taldea. Eta aurten bi arrazoi nagusi izan ditugu hitz hauek erabiltzeko. Lehenengoa, Euskal pilotarien selekzioaren afera, urte luzeko borrekaren ostean, abenduaren 28an, inusiente egunean, Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatu zuen batzarrean, erabaki garrantzitsu bat hartu zuten. Aurrerantzean, nazioarte mailan Euskal Pilotan antolatzen diren lehiaketa ofizialetan, Euskal selekzio gisa parte hartzea. Ospakizunak iritsi ziren, baina baita ohar bat ere Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko pilotariek ezin dutela gaur-gaurkoz Euskal selekzioarekin parte hartu. Baina iritsi zen ekaina eta zestapuntako nazioen liga, hainbat selekzio arituko ziren lehian Gernika Lumon eta tartean Euskal selekzioa. Pilotari, soineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Ezkerreta eskubia, sendoak eta garbia, begia berritzargiak ta nolako hankabiak. Eta bestetik, gizonezkoen futboleko Euskal selekzioak ere zeresan handia eman du. Azaroaren 15ean gure selekzioak Palestinako selekzioaren aurkako partida jokatu zuen San Mamesen, bertan 51.000 lagun eta beste 322.000 inguru pantailetan. Euskal selekzioak irabazi zuen 3-0, baina emaitza zen gutxienekoa. Emozioz eta aldarrikapenez betetako topaketa izan zen, elkartasunerako une historikoa. Partida hasi aurretik minutu bateko isilune hunkigarria egin zuten, Gazan hildako milaka eta milaka lagunak oroitzeko. Baina agian horrelako partietan ohitura bihurtu den bezala, bertaratutakoek txoria bestu zuten unea izango zen topaketaren momentu gogoangarriena. Egoak ebaki banizkio, negia izango zen, ez zuen alegino. Egoak ebaki banizkio, negia izango zen, ez zuen alegino. Baina horrela, Urteko beste hitzetako bat, oldarraldia. Urtarrila hasieran Euskalgintzaren Kontseiluak elkarretaratzea egin zuen, beraien hitzetan euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldi judizial honek dagoeneko 500 lanpostu publiko baino gehiago jarri dituelako kolokan. Sententzia jokaldia errepikatzen joan da urtean zehar, eta horrek ondorio bat ekarri du. Herritar euskaldunen hizkuntza eskubideak ez daudela bermatuta administrazio publikoan. Uztailean, Espainiako Auzitegi Gorenak Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan euskararen normalizazioa bultzatzeko 179/2019 dekretuaren hainbat artikulu baliogabetzea berritsi zuen Voxen eskaera baten harira. Horregatik, asteburu honetarako deialdia egin digu Kontseiluak. Abenduaren 27an zergatik Bilbora. Bada, Euskaltzaleon indar eta batasunaren erakustaldi bat egiteko, Euskal jendarte osoari mezu argi bat helarazteko euskara guztion ardura dela, eta hizkuntza politiketan ezinbestekoa eta premiazkoa den jauzi sendo bat bultzatzeko. Barnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz. Eta urteko beste hitzetako bat, sold out. Sarrerak agortuta hasi zuen urtea Peio Reparazek, Nafarroarenako mitoaroarentzat, sarrerak agortu ziren bigarren mitoaroarentzat eta maitzear izango dira datorren urtean San Mamesen egingo dituen kontzertuetarako. Fermin, Bulego, ETS, antzeko parezido. Pantxoa eta Peio ere sartu dira jokoan, agurra egingo dute Bek erakustazokan 2027ko urtarriaren 10ean. Eta nola ez, sarrerak agortu egin ziren ordu gutxitan.
Arrakasta ikusi eta bigarren data iragarri zuten eta oraintxe jarri dira sarrerak salgai. Begira, horri kontra egiteko, bestelako kontzertu formatu bat sortu dute Zarauzko Arraio Irratiko Galdebalde irratsaiokoek, itxuan kontzertuak. Ikusentzulek soilik egunaren lekuaren eta prezioaren berri jakinda erosten dituzte sarrerak, ze talde edo musikari entzungo duten jakin gabe. Gainera, areto txiki batean egiten dituzte eta mugikorrik ezin da erabili. Ez nuen honen berri, baina ze ona. Proposamen ona, A tope. Bitan zatitu urtea galdu ditut, eskua jarri hotza gola sentitu, ez ere zaitzultzen, ezakit nola lotu. Itzalak hartu berriro argi, orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Gauaren bidaia guztiek. Egia esan entzule, zuetako bakoitzak ere izango du bere urteko hitza. Guraso bilakatu zareten horientzako erditze izango da hitza, ikasketak egiten ari zareten ontzako kredituak, azterketak edo oposaketak, edo norbait galdu duenarentzat dolua izango da urteko hitza. Dena dela, ez dago gaizki atzera begira jarri eta urtearen errepaso egitea. Gauza honengatik eskerrak emateko bederen, badakizue zer dioten izan inurriko lagunek. Egin behar duguna da, hil arte, bizi. Melankoliko jartzen gaitu urte garai honek, bihar egingo dugu azken irratsaioa eta tira, berezia izan da guretzat urtea ere, 1000. saioa ospatu genuen lagun artean, hori ez zaigu bere alaztuko. Baina gaurkoa ere egin beharko dugu. Maite Tolosa gure abokatua dator, adin txikikoak eta justizia ederra meloia. Eraso musika taldeko Nestar eta Sergio ere gurean izango ditugu eta puri-purian tartea ere egingo dugu astelenero bezala. Entzuleok abenduak 22 ditu gaur eta asteleena da. Ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon, itxoin. Egunon. Ze? Erreferentzia bada. Gorka Santestebanen Gabonetako mezuaren toma faltsuen erreferentzia bada. Ze ona. Eta zuekin Goiurizi Zarandia, egunon. Egunon. Edo Goiurizi Zarandia edo el Reno Renardo dituko diogu igual. Ez beste hitz bat jarri jaz. Fiskat, elurro orain etorri zara. Bai, baina Renardo ez du nahi. Vale, Ez dakit nik aste honetan animali asko ikusi ditut, tartean astoak eta asto batek piña izena zuen, da beste batek patxi, eta gustatu zitzaiten. Patxi eta piña. Patxi eta piña, baina nahi Renardo ez, beste izen bat jarri jazu, emez. Gure herriko txerriak pello izena zuen. Reno Renardo musika talde bada, oso proiektu interesgarria, Bai, ados. Baina ez, bale, oreinarentzat izen bat jarri behar dugu. Sormen handiko pertsona atari da sartzen gureatetik, palmerita hoier itxi daitezke, pixkat nahi eran erabiltzeko modukoak dira maite, baina bai, lasai itxi, bestela lekurik gabe geratuko zara, kanpotik. Arazoak. Kanpotik izteko. Azaroak. Osendo. Bueno. Hau lana jarri dizkiogunak Maite Tolosari derrepentean, eta hortxe zedien, esango nuke justizia kontuetan hobeto moldatzen dela, zera, inteligentzia espazialarekin baino. Egunon, Maite. Urbildu mikroa beldurrega, Ez duen espero horrela bapatean sartzea irratsaio honetan, baina horrelaxe erabaki dugu. Goizeko 10:24 minutu, ez dakit gaur sarrera luzea egin dugun, edota berandu heldu diogun saioari, baina minutuak badoaz, urtea bezalaxe. Gauza asko berituen kontatzeko, ez? Urteko hitzak, euskaltzaindiarenak, gureak, guk proposatutakoak. Txatean proposatu dituzte gehiago, ez? Guk esan dugu selekzioa, oldarraldia eta soldaut, eta txatean esan dute aske eta genozidioa. Bai, ados gaude. Miliuzietan aurrera goaz nahi gabe.
entzuleo gure maite dutak elkarbanatu behar ditugu, eta egia esan, maite dut, asko dakartzanik, Bai, Hasi badezu, hasi. Hasiko naiz. Bueno, maite dut bapatean lagun batek idazten dizunean goizean. Aizu, gaur lan kontuak eta goizean Donostiara joan beharra daukat, eta nahi baduzu eguerdi partean edo hor kafetxoa hartuko dugu, eta hori da, maite duta. Maite dut eza da, jendea biziara pixkat estresatuta. Lo único gero, bazkal ordurako Bilbon egon behar dut. Oso, ondo. Eta... non dago kaferako tartea, ze ni pentsatzen dut, kotxez joan da ere, Donostiatik Bilbora ordu bitan bazkalduta, ordu batak. Lagun honek jakin barko luke, irratsaio hau eguerdiko 12etan bukatzen dela. Jakin barko luke? Bai, eta irratsaio hau Tolosatik egiten dugula. Adibidez, oraintxe bertan, deikari den Izaro Andresek ere jakin barko luken bezala. Eske, claro. Oner gaude. Oner gaude. Ze lagun kuadria daukagu. Agian uste dute oporretan gaudela. Hartu jozu oner? Ez diot hartuko. Aizu. Hori, ez dutela maite lagun batek esate izu, kafe hartzeko denbora daukat, baina gero denbora praktikoki ez dagoela. Igual lagun honek pentsatzen du, oraindik ez daki, guk irratsaioa Tolosatik egiten dugula, igual pentsatzen du, naiz irratiaren estudio zentraletatik egiten dugula. Kike Amorrizek hori pentsatzen du. Kike Amorrizek hori pentsatzen du, bai? Tolosatik Donostiara joan zen irratsaio hontan parte hartzera. Bueno, Donostiara joan eta buelta egin zuen. Eta, bai, iaizia patoa. Amonarriz, eta iaizia patoa, nei kafea eskaini eta denborarik ez duen horrek. Eta maite dut gehiago ere baditute, baina zure txanda da, June, zein da zure maite duta? Bale, nere maite duta da, maite ditu dela, espero gabe agian lan ere muetan sortzen diren harreman estu edo laguntasunak, esango nuke. Bai, hemen bai beste tokiren batean ere pasatzai dalako pertsona ezberdinekin koinziditzea gerora harreman estuak sortu direnak, entzuten hautenak eta laguntzen hautenak, eta eskertzen dut eta maite dut hori. Hemen txatean diote, Goiuri, akaso telefonoz deitzen ari zan horrek maite dut apartekatu nahi zuela. Nik alare, Juneren maite dutarekin zalantza batu ditut, ze... Instagram plataforman, ez da git, hain... Aserrez egona, ez dago aserrez da inteatzen ez da zertaz egiten hitz egiten. Entzun dezu nire maite dut dago, Juri? Hain izan gestionatzen deia. Barkatu. Ja, claro, oso ondo. Barkatu. Zanet maite ditutela laguntasunak edo harreman estuak sortzen direnean pertsona ezberdinekin lan eremuetan. Eta nik esan diot, se jarraitzen du enteratu gabe emakume honek. Zeinek etzauzka bere lagun honenen artean Instagrameko historiak elkarabanatzen dituenean, Goiuri. Aztuta neukan. Claro. Egia da. Kriston harremana, izango da, zera. Imanolekin zegukin ez, Goiuri. Egia da. Okerrena da, hor sartuta zegoela pertsona bat, etzekin ez da zert ziren lagunik honenean. Julen Goikoetxea lagunik honenen artean zegoen, Goiuri, gubiok ez. Eta Imanol, baino zu ez. Eta ni? Ez da ere. Nik asumituta daukat, Eta gainera badakizu horrela, eta nola jakin dut nik Junek lagun onak zerrenda duela Instagramen eta niz nagoela barruan. Eduki bat, lagun honentzako eduki bat erakutsi zidalako, eta horrean ikusi nuen hortxe zerrenda eta esan nuen, Zezuek polita dakaten, eduki hau zergatik ez dut ikusi. Ja, ez dugu ez dut jatu. Ja, ez da. Gainera, ez zait gustatzen kontzeptu hori, zerrenda hori. Bale, bakenduko. Ni ere enago oso alde, baina bai, beste baterako hausnarkira izango da. Eraso taldearen azken laneko, eta azken lan hau azkenekoa ere izango den lana, azken batean laneko lehen kantuari gara entzuten oroitzapena, gero gurean izango ditugu, eta eurekin hausnartuko dugu, agurren inguruan, ziurrenik beste modu bateko agurren inguruan ere hariko gara eurekin, baina maite duten tarte honetan ere, zure maite duten entzun nahiko nuke, Goiuri? Orain da momentua Bizkaiko bertso txapelketa hitz egiteko, edo ez didazue uzten. Bai. Nik ez daukate
beste maite dutik esateko nezesidaderik. Vale. Bueno. 5 minutu dituz. Vale, 5 minutu dazkat, vale. Bueno, dagoeneko jakingo duzue, gehienok jakingo duzue, asko bertan ikusle asko egin ziren, telebistatik ere asko jarraitu dute, baita sareetan ere, edabidetan agertu da, larun batean jokatu zela Bizkaiko bertso txapelketaren finala. Eta txapela, Aitor Etxebarria Zarraga Gabiolak irabazi zuela. Eta ordu, sus, hilko naiz. Ai ama, itoko naiz. Baina, iarte bizi. Kaixo itoko, ni Josu. Ja, entzuleok, Barkatu. bi aeroporrak hartuko ditugu eta eskerrak. Zuen meme hori ikusi. Bai, asko. Itoko naiz, kaixo itoko, ni Josu. Eta berriro egiten deo txistea, tipa honek. Barkatu. Entzuleok, barkei guzue, kalitate estandarrak dagoeneko bermatzeko gai ezpagara, erreklamazioak egiteko espazioa zuzenean. Goiuriren Instagrama. Hori da, Goiuren Instagrama, gure webunea, edo Ema abokatuekin kontaktuan jarri eta beraiek salaketa bat nola bideratu ere, aholkatuko dizue. Barkatu itzuli naiz. Nigo. Kaixo itzuli plazor bat, ezun arte. Eske, a ber, mesedez, Goiuri aldezu, esaldia beste modu batera egituratu. Loratu da zira. Nik bakarrik esango dizut, gaixoa Aitor, asizia beretaz hitz egiten, eta gaixo Aitor. Vale, barkatu. Kontua da, elkar banatu nahi nuen nire maite duta zuekin, nire maite duta da nola ez, batetik, Aitor Etxeberria Zarragak jantzi zuela Bizkaiko bertsolari txapelketako txapela berak irabazi duela eta, laguna dut eta orduan, oso adi jarraitu genuen saio guztia, oso urduri egon ginen eta hori da negarra egin genuena eta horixe azteko maite duta, baino maite dut zen mailatan aritu ziren 8 bertsolariak. Sekulako finala izan zen, eta bakizue finalean aritzen direla lehenengo 8 eta 5 lan egiten dituzela, eta gero erabakitzen dela zein doan buruz burukora. Nik ez nuen batere argi zein joango zen buruz burukora, denak aritu zirelako sekulako maila erakusten, batzuk besteak baino erosoago, batzuk besteak baino ezakit lasaitasun gehiagorekin, baina maila sekulakoa zen, eta etzen oso agerikoa, bi hauek koska bat gorago aritu dira, ez? Eta orduan, hori ere maite dut, final batean, edukitza sentsazioa, benetan, onenetatik onenak iritsi dira lakasiara, eta hemen ari dira, guri eskaintzen sekulako erakustaldia, ez? Eta hori ere aipatu nahi nuen, ze denak aritu dira izugarri, eta aipatzekoa da baita ere, Aitorrek irabazi duela, baino puntu erdi aterata honintza enbeitari. Hau da, bientzako txapela, zelantzarik gabe. Eta zer dudan bereziki maite gauza honen inguruan? Irabazlea, Aitor zela esan zutenean, Aitorrek eta honintzak sekulako besarka da eman zutela, banandu zirela, eta esan zutela, berriro. Eta berriro, elkar besarkatu zutela, zelerengo besarka luze hori, antza denez etzen nahikoa izan, ez? Eta hori oso polita da, oso polita da. Nik enekin irakurri dut euren amonak. Aizpak, bai. Eta Aitor Gernikakoa, honintza musikarra, eskualdekoak biak, ingurukoak, eta bai, amonak aizpak, eta ederra izan zen, gai batzuk ez zitzaizkidan hainbeste gustatu, baina gaiak orokorrean oso politiak izan ziren, ez? Eta hori ere txalotu nahiko nuke. Hausak ere badu, gai zerrenda horretan, txartatu dute gai jartzaileek menopausiaren aurreko garaiari buruzko gai bat, eta nori tonintzari tokatu. Gaia entzuten ari zen bitartean, bera horpegiak bakarrik, txapelita guztia merezi duia, zezi ona. Zuzet tonintzak jarri zula horpegi bat esan ez, ze kontatuko dizuet badanik, kontatu ez dizuedanik orain arte, baina bai, baina oso gai interesgarria izan zen, Aitor Bizkarrari egokitu zitzaion, erentziari uko egiten dion gazte baten paperetik, eta hori ere oso interesgarria da, ez? Bertso batzuk egiteko, edo Aitor Etxebarria Zarragari aita itsasoan pasa duzu bizia, eta orain zure alabak ere
horixe egin nahi du ez, eta zer esaten diozu alabari, ez dakit horrelako, oso gai interesgarriak egon ziren, eta izu hori ere txarlotzekoa, eta nola ez, atera zen Urdaibai, eta atera zen Guggenheim, guk aipatu genuela pasaden astean Astratik egin genuen saiotik, ea gaia aterako dezen ala ez, eta atera zen bai. Aitor Etxeberria Zarraga, joan den asteazkenean gurekin izan genuen Gernikan, eta galdetu genion aurretik ea nola sentitzen zen, berreskuratuko dugu, kortetxo hori, eta segituan bera bertxotan entzungo dugu entzuleok. Egia futbola eskarela, eta finaletan igual, futboletik gertuago dagoen giroa egoten da, ez? Jentea poteatzetik dator, reakzioa igual, handixago izaten da, baina kopurua beti ez da giroaren ondorio bat. Bermeon, Bilbon egun handia zanez, etzan hainbeste jente egon, eta aldiz giroa izugarria zan. Bero sentitzen zan, bertso guztiak kristoren reakzioa bueltan, orduan, nik nahiago dut datozenak entzutera, gozatzera, eta parte izatera etortzea kopuruz, 15.000 persona etortzea baina. Alaxe izan zen, ze nabaritzen zen, bertso batzuk bestek, baino txalo gehiago joso zituzten, baina orokorrean publikoa bazegoela, ez? Bertsolarien alde, eta beraiekin gozatzen, eta izugarria izan zen, eta nik aipatu ditut, bakarkako gaiak, eta jorratu ziren beste gai batzuk, baina asko gustatu zitzaidan, nondik heldu zioten, bai Aitorrek eta baita honintzak ganbarako gaiari. Gaia izan zen, begitara begiratu dizu, eta honako esan dizu, onena zara. Horrelako zerbait zen, eta Aitorrek, hauxe bota zuen, hausnarketarako ematen duen gai bat gero ipatuko du. Urte bete da lagunok, juerga asmoz gengo zala, barratik neure begiak, zuregan neuko zala. Nigana hurbildu zinen, esanez bazatoz ala, eta nik bai hitz totelez, bota neutzun diosala. Ordutik gurutzatu dut, sarri zure txeko zala, ta elkar itxatxi gara, nola leioei kresala. Gaur onena zara esanez, laztandu deustazua zala. Guzurra dala jakinda, ta egia balitz bezala. Ja, honekin markatu zuen ez, ze nondi joko zuen, baina gero borobiltzen joan zen, agian bigarrena pixka bat hankamotz geratu zena, baina ederra baita ere. Barrena ez edo nolakoa be, alikta estandarrena. Eta guk ondo dakigu, zer dan horrek dakarrena. Ni nazela noiz behinkako, bera doala aurrena. Neroneko nartua da, eroan dodan kondena,
Gaur bezirriak amaitu, ta esan dozu zeu onena. Naiz jakin begiek bere, guzurra esaten dabena. Hemen ninaz begioi, sinistu gura deutzena. Ziur naiz, zuetako asko egon zaretela egoera horretan, eta batek baino gehiagok konektatuko zuela Aitorrek abesten zuenarekin, baina entzuna di, azkeneko puntuaz, benetan ikasi beharrekoa. Mozorratzen, hemen argi ikusten da, nor dan lehen ta nor atzen, naiz eta saiatzen azen, luzeagoan kolpatzen, bero alditik arago, ez zaitut inoz topatzen. Egia esan gatxa da, zu gazolan harremantzen, zertan hasiko gara ba, gure artekoa zailkatzen. Zer dan ona, zer dan txarra, alperrik aitatzen. Igual neuk ikasi behar dut, neure burua maitatzen. Hori ez, ikasi behar dugula gaur burua maitatzen, harremantzeko orduan, besteekin harremantzeko orduan ere horrek garrantzia daukalako. Lagun harremanetan, familia harremanetan, bikote harremanetan, kuadrillan. Nik oso gutxi entzun alizan nuen Bizkaiko txapelketakoa, baina bai entzun nuela Aitorren ganbarakoa, kaletik oinez nindoan momentu batean, eta momentuan otzikarak eman zidan, eta oraintxe bertan ere otzikarak izan ditut, oso polita izan zen. Horixe, luzatu naizela, ez? Nire maite dutarekin, baino merezi zuela eta hortxe doala maite duta eta bukatu zaigula Nafarroako, bukatu zaigula Bizkaikoa eta orain urterrian Xilabakoari begira egon beharko dugula, ea zer gertatzen den eta datorren urtean final potoloa. Goizeko 10:44 diren honetan, aurrera egin behar dugu gure gorko lehen gonbidatu orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gogoan duzue, 18 urte bete zenituztenean nola zoriondu zintuzteten? Ze niri esaldi bat askotan errepikatu zidaten. Orain kartzelara joan zaitezke, eta ez dakiten urtebetetze bat zoriontzeko modurik egokiena, ez? Bueno, bai, ze pozik nago, 18 urte, gaur, juhu! Eta ingurukoak, helduagoak orokorrean, hori esaten dizutenak. Orain kartzelara joan zaitezke, Bueno,
zenbateraino da hori egia, zenbateraino ez kontua da, esaldi hori askotan entzuten dugula, askok entzungo zenutela, baina guk, pixka bat gehiago sakondu nahi genuela, adin txikikoak eta justizia gaian, eta horregatik, Ema abokatuakeko Maite Tolosa dago gaur gurean, ez? Nola jokatzen dugu nerabe batek delitu bat egiten duenean? Gure legak gazte horiek bizi duten errealitate digitalera egokituta daude, kaldera asko ditugu, gaia delikatua da, eta esan bezala, hementxe daukagu Maite Tolosa, egunon? Egunon. Zuri ere esan zizuten 18 urterekin? Baten batek esan ziten, esan dezunen akordatu naiz. Eta, esan nahiko gai komplexoa da, askotan ez dakigu ondo nola funtzionatzen du, ze muga edo dauzkan, eta gaur zalantzoiek argitzen saiatuko gara. Oso, ondo niri etorri zait baita gaia proposatu duzunean burura duela urte batzuk egon zela zarautzen, oi hartzun handia dukizuen kasu bat, zeinetan pertsona batek eriotza baten, hilketa baten ondoren, mutil batek bere burua joan zen polizia etxera 18 urte bete aurreko egunean horrelako zerbait, ez? Eta asko aipatu zen, data etzela kasualitatea, ondo aukeratutakoa zela, zergatik joan zen astelen horretan, eta ez jada aste artean edo aste azkenean, eta orduan, urte asko pasa dira, hau gertatu zenetik, baina ordutik bueltaka, ez dakit zergatik ez zait ahaztu inoiz, ez? Gertakari hori, eta nabardura hori beraz, has gaitezen hasieratik. Nola funtzionatzen du adin txikikoen erantzukizun penalak? Bale, galdera nahiko zabala da, eta ikusi behar da, herrialde bakoitzak bere sistema propioak ditu, gure kasuan, eta estatu mailan erantzukizun penala izateko adinak minimoa dauka, 14 urtetan ezartzen da, horrek esan nahi du, 14 urte bete baino lehen egiten diren ekintza hoiengatik pertsona horrek ez dula erantzukizun penalik izango, eta hau zergatik da, legeak esatzen du espreski, suposatzen dalako 14 urtetik berako gazteek egiten dituzten ekintza horiek, ez dutela behar besteko garrantzia edo ez direla hain grabeak esango dugu, eta larriagoak izan da ere, bai familiak edo bestelako gizarte zerbitzuk edo erantzun bat eman dezaketela. Ordun, aldiz 14 eta 18 urte bete bitarteko pertsonak egiten dituzten ekintzak, ez dira kode penalan arautzen, baizik dago lege berezi bat espresoa, adin txikikoen erantzukizun penala arautzen dutenak. Lege honek kode penalak ez bezala ez du izaera zigortzaile hori edo, esango genuke, baizik eta lege honen helburua da nolabait egindako horren inguruan hausnarketa bat egotea, noski zigor edo, eragin batzuk bai egongo dira, ekintza horren baitan, baina batez ere, justizia errestauratibara erabiltzen saiatzen dira, eta hau zer da, alik eta gehien eginedako mina erreparatzea. Beti ere, aldeak prest dauden enean, eta beti ez da posible, ekintzan arabera, baina, batez ere, sistema judizialak bestelako prozesutan eman ezin ditzaken erantzun horiek, sistema honen bitartez ematen saiatzen dira, askotan aldeak gehiago asetzen ditunak. Egia da, adin txikikotaz hitz egiten nahi gala, baina kasu batzutan egindako ekintzan arabera, adin txikikon lege hau, 18 eta 21 urte bitarteko pertsonei ere aplikatzea posible da, delituan larritasunen arabera, eta epaileak ingurua barra kontuan hartuta, alako meni dela uste balin badu. Eta adin txikiko hauek, ez dia delituan larritasunen arabera, baina ez dute kartzela zigor bat jasotzen, egon daitezke regimen itxian, edo bestelako neurri batzuk hartu daitezke, baina batez ere saiatzen diena da, hori, egindako ekintzan inguruan, nola baiteko hausnarketa egiten, eta min hori erreparatzen. Hori, esan duzu, hemen horrela dela, baina gainerako herrialdeetan desberdina izan daitekela, ez? Godala, ez dela hau mundu mailako kontu bat. Ez, herrialde bakoitzak bere lege propioak ditu, Italian adibidez baita ere adin gutxieneko adin hori 14 urtetan ezartzen da, Frantzian aldiz 13 urtetan, eta Suitzan esaterako gutxieneko adin hori 7 urtetan ezartzen da. Gero egia da, hartzen dien erabakiak edo ekintza hoien ondorioak, gehiago saiatzen diela esan dugun bezala ez, bergizarteratzera begira, baina adin minimo hori Suitzan deigarria da 7 urtetan ezartzen dela. Hore,
zazpi urte. Igual. Zazpi urte, kasi jaio berri bada, Bueno, jaio berri bat, Oso txikiak dira. Bai. Aizu, Suitzan ala erabaki baldin badute, zerbaitengatik izaten da, ez dakit. Zergatik legeak orduan modu ezberdinetan tratatzen ditu adin txikikoak eta adinez nagusiak. Hau da, agian horrelako legeak eta entzuten ditugunean ez, ziurrenik burura etortzen zaiona norbaiti, agian berari adin txikiko batek lapurtu dio kotxea. Eta orduan pentsatzen du, eta orain adin txikiko bezala epaituko dute hau, eta nik nahiago nuke adin nagusiko gisa. Badaukagulako ikuspegi hori ez, ekintza egin behar ezan zerbait egiten balin bada, zigor bat jarri behar dala, buruan gehiena hori daukagulako, ez? Egia da, bazuk lehen aipatzen zenun bezala, Suitzan adibidez adin minimoa 7 urte ume batzuk dira, ez? Eta zergatik hainbesteko desberdintasuna dago adinez nagusi, adin txikiko izartzen zaizkien zigorretan, adituek diotenez eta ikerketek ere ala omen diote, ulertzen dalako nerabe edo gazte horiek oraindik ez daukatela beraien buruan erabat jabe, ez? Esango dugu, edo ez dakitela oso ondo beraien impulsoak kontrolatzen, horrek ez du esan nahi egindako ekintza horren erantzulez dienik eta ondoriorik ez dunik eukiko, baino suposatzen dalako edo uste dalako egia dala, influenziablegoak diela, beraien ganera egitea erresagoa dala, bazken urtetan adibidez, badaude horren inguruko informeak eta teknologian garapenakin, izan daitezke sare sozialak, bideojokoak, batez ere indarkeria erabiltzen den bideojokoak, hoien bitartez ikusi da gora egindula adin txikikoek adin txikikoek delitu egiteko tasa hori esango dugu, eta eskura jartzeak bai dula eragin bat. Horrek ez dosan nahi, sare sozialak erabiltzen ditu norok delitu bat egingo dunik ez, baino bertan ikusten dutena edo normalizatzeko duten joera horrek eragin bat duela. Eta egia da, igual lege hau aplikatzera iritsi gabe, ondo litzatekela esplikatzea gazte hauei zer mugak nun dauden, ez? Ekintza horok ondorio bat eduki dezakela, eta zuk egindako zerbaitek biktima bat sortu baldin badu, erantzule egin behar dezula horrenak, jakin zer egin dezun, eta horren baitan konsekuente izan, ez? Igual nahiko argia da, baina igual esplikatu hartzaile ez dagoela ondo inteligentzia artifiziala segun zen modutan erabiltzea, klasekidei mina egiteko, sare sozialetan komentarioak egitea, ikusi da azken urteetan, noski baitare, pornografiarako daukaten zerraztasuna lortzeko hori ez, eta horrek baitare ze eragin euki ditun. Uste duzu gutxi azaltze zaiela, gaztei, ez daukatela osargi hori, adibidez eragina eta horrelako kontuak. Kasu askotan izango dira, baina adibidez norbait, zabaldu izan dira bideoak ez, norbait jipoitzen saretara igotzen dute bideo hori. Eta konturatzen dira bideo hori igotzean beraien, ez dira konturatzen beraien burua inkulpatzen nahi dela eta horrek ondori bat eukiko dula. Orduan badakite zehari dian egiten, baina horrek ze ondorio ditun beraientzat, baina batez ere besteentzat. Igual badakite, baina ez dakit, igual zerbait argi dagona da zerbait gaizki egiten ari galela. Bai. Eta uste duzu ez dakit horrelako kausak gertatzen direnean agertzen delako mezu hau ez, dela neurriak gogortu egin behar direla. Nahiko zaila da erantzuteko norberak bere iritzia euki dezake, ez? Egia da adituek diotena dela, egin behar dana dela lege hau hobeto aplikatu eta bitarteko gehiago bideratu lege honen aplikaziora eraginkorragoa izan dadin. Ze adituek diote zigor gogorrak ezartzeak arazoa ez dula konpontzen, baizik kronifikatu egiten dula. Orduan, gehiago diote debatea ez lukela behar gogortu edo ez, baizik dagona hobeto aplikatu. Eta ez zaizue, ez dakite, ni pixkat justizia restauratiboaren baitan aurreko baten egon ginen hemen hitz egiten, serie batean ateratzen delako ez, eta eraso bat nola eraman prozesu honetan edo nola bideratu hemen, benetan funtzionatu dezake edo min bat egoten jarraitzen da horren atzean. Justizia restauratiboa parte hartu alizateko noski bi aldek preste egon behar dute, askotan ez da posible, edo igual batzutan hasten zea horren bitartez egoera bideratu nahian, baina batzutan ez da posible. Eta beste batzutan bai, eta
bestelako sistema judizialak ematez dizun erantzun bat ematen dizu. Ez dakit serie berdinetaz zaiko gean, baina justizia errestauratibo hori erabiltzai esker pertsona horrek bai lortu zituen erantzun batzuk berak bilatzen zitunak, eta igual epaile baten aurretik pasata epaileak igual zigorra jarriko du, baina erantzun horiek ez ditezu lortuko. Orduan, bakoitzan beharren arabera ere bai. Niretzat egia da, kontu handi zibili behar garela esaten ditugun gauzekin, eta askotan aurre iritziek eta ies egiten digutela ez, edo eragina dutela gugan, eta zerbaitek mina sortzen digunean oso punitibista jartzen garela, eta entzuten dugu, ez dakit zeini, epaiketa burutu da, eta 14 urteko kartzela zigorra jarri diote. Soilek 14 urte! Eta benetan gero jartzen zara, pentsatu ondo. Bai, 14 urte zenbat aldatu den zure bizitza 14 urtetan, zenbat aldatu den mundua 14 urtetan, zenbat egun diren 14 urte, ze gero kartzelan zaudenean, egun bakoitza, egon berdu, 14 urte horietako egun guztiak, eta izugarri luzea da, 14 urte, eta oso errex esaten dugu, soilik 14. Bai, badagolako, zuk nahi hau indiazu, bain, zuk ere jaso, nik jaso detenan, berdina ezinezkoa da, baina, antzeko zerbait ez, eta orduan, bai, asko zabaltzen diela, ideia hauek. Orduan, garrantzitsuagoa da, behintzat, ez dakit garrantzitsuagoa da, baina buruan eduki beharrekoa da, mezu hori ez, kontzeptu punitibista hori baino, fidatzea, esaten genuen bezala ez, horpa daudela psikologoak, gizarte langileak, abokatuak lana egiten dutenak, benetan, diskurso errestauratibo horretan, ez? Bai, eta denak ez dituzte behar berdinak lehen saneten bezala, batzuk prest daude eta balio die, eta azkenen zerrobe bi alderdiak asebete, o behintzat gustora gutziko ditun prozesu bat aurrera eramatea baino. Beste batzutan ez da posible, eta noski hor biktimak ere erabakitzen du, noski. Aipatu dituzu, batzuetan bideoak igotzen dituzela klasekide bat jipoitzen, eta horrelakoak ez. Teknologiak aurrera egin duen einean, sare sozialak eta arretoak eta erronkak eta etorri zaizkidugu, eta horrekin delitu berri batzuk ere, bai? Bai, delitu digitalak daude, noizbait hemen aipatu izan dugu, ziberjazarpena, sextortzioa, irudi intimoak banatzea, lege hau kontutan hartu behar da 2000 urtekoa dela, eta zenbat aldatu den 25 urtetan mundua eta gizartea, ez? Taldekako indarkeria baita ere, azkenen badago joera batez, talde baten parte sentitzeko behar hortatik edo, askotan ekintza batzuk egiten dira, igual bestela banako bezala etzen ituzenak egingo. Baina talde baten parte sentitzagatik, igual bai egiten dira, badidez, laola pelikula ezakit ikusita ez dut. Baina ona zan. Eta gero batez ere gorroto delituak. Eta gorroto delituekin gertatzen ari dana da, guain, sare sozialetako komentario horiek gero baita ere errealitatera, edo kalera ere geisten ari dela esango dugu, eta egia da uste degula, sare sozialen, ez dakit uste bat da, ez dakit oso ondo ez dara zer pentsatzen dugu, baina, pubertat edo adolescentzia serietan ere ikusi dugu ze eragin izan dezaketen, azkenean gazteak garapen hortan dauden edo garatzen nahi dienen, sare sozialak arriskutsuak izan daitezke ematen dituzten ideien gatik ez, edo depende zein entzuten dezun baitaren, noski, oze referente ditezun, baina horrek bai izan dezake eragina eta ikusten da alari dela izaten. Jo, harritu dit esan dezula, legea 2000 urtekoa dela ez, eguneratze remi hori. Eguneratzeak egoten dira, baina beti atzetik. Egia da, errealitatea beti pauso bate aurrerago dijoala, eta justizian normalean beti atzetik jarraitu ezinik ibiltzen dela. Eta beste txamponaren beste aldean, biktimei dagokionez, justiziak babesten ditu adingabeak? Saiatzen da, behintzat. Egia da, babeste hori dago beraien batez ere ez berbiktimizatuak izatea, biktimak kontatu behar duena bakarrik behin kontatu behar izatera,
ez behin baino gehiotan gauza berdina horrek ekar dezakenakin, prozesu guztian zehar lagunduta egotea, beraien intimitatea babestea, eta alik eta modurik onenean lagundu izatea. Niri orain adingabeak eta legea aipatuta etortzen zait burura denbora guztian xarentina, ez? Edo adingabeak sare sozialetan ze aitortu behar dizuet, nik neuk ere batzuetan, ni neu ere harritu egiten naizela ezagutzen ditudan datuekin. Pertsona hau ez dut ezagutzen, influencer hau ez dut ezagutzen, baina badakit bere semearen izena, ze eskoletara joaten den, badakit arratsaldetan igeriketa egiten duela, eta arreba bat duela, eta arrebak beste ez dakit ze izen duela, ez dakit ze egunetan jaiozela, ez dakit ze ospitaletan, eta zorriak eduki dituela aste honetan, ez? Eta dakizula pila bat, eta Bai, eta iruditzen zaitegia da, nik usteet umeen kasuan, ez, badudela puntu bat arte epaitzen dela, eta baino bideoak erraz egiten badu, edo bideoa umea ikusten badezu, normal, jantzita, egunerokotasun batean, zure ondokoa ikusiko zenuken bezala, ez dela ipaitzen. Esan nahi deta, pasaden astean esango nuke. Atera zitzaidan nahiko polemika gertatu da, emakume batek bere umea erabili du anuntzio baterako, eta umea beharrik gabe barruko arropan ateratzen zen. Eta une oro jazten zuen arropa berriarekin. Eta zen arropa berri hori publizitatzeko horrek bai txokatzen gaitu, baina egia da, esan dezuna ez goiuri egunerokotasun batean, nik ume hori ikusi dut baina gehiagotan, eta normal edo jaten ikusten duten momentuan ez dit txokatzen, baina bai beste momentu batzutan, eta egia da ume asko daudela saretan. Bai, egiten den esposizio hori ez. Alde batetik esan dezun bezala publizitaterako erabiltzen dituzte, baina jakin gabe, sareetan jakin gabe, badakite, baina alare egiten dute, gero bideoiek behin igotzen dituzula, ez dakizu nun bukatuko duten, eta azkenen zure seme-alaban intimitatean, bai, bere guraso izen hortan ari zea egiten, baina nun dago beraien intimitaterako eskubidea, ez? Zalantzari gabe, nire honek nahikoak kezka sortzen dit, eta ez dut aurrik, eta naiz aurre, baina sortzen dizkit horrelako kezkak, eta orokorrean ez, gaiera itzulita zeaian xarentinaren kondonekin ies egin dugu, baina, esan duzu sistema saiatzen dela adingabeak babesten, baina, utxuneak ere baditu. Utxuneak alde batetik giza baliabide gehiago bideratu beharko liratekelako lege hau eraginkorragoa izan dadin, ez dakit, Australian adibidez sare sozialan erabilera adinai dagokionez mugatu dute, igual aukera bate izan daiteke, justizia restaurat gehiago indartzeko joera hori ere egin barko litzakela esaten da, posible den kasutan, eta lehen esan bezala biktimak ala nahiko balu, eta gero betikoa justiziaren asignatura pendientea esango dugu dala azkarragoa izatea ez. Zein, 2 urteetan bizitza asko aldatzen baldin bada, neraben kasuan 2 urte oraindik eta gehiago diela esango genuke ez. Orduan, ekintza bat orain egin, eta hemendik 2 urtera iritsiko baldin bada lege honen erabiran ondorioz emaitza, igual ja eraginkortasuna galdu du ez. Hori igual momentuan egin behar da edo landu beharko zenuke. Ta lehen esan deten bezala, bi telesai horiek baita ere aipatu nahiko nituzke, eta heldu bezala usten dute ikusi beharko liratekela, alde batetik beti pentsatzen degulako gure seme-alabak beti inoiz ez diela erasotzaileak izango, eta serie horietan ikusten da horrek ze eragindun edo guraso batzunta besten jarrerak ze eragin daukan. Eta gero, pixkat gizarte bezala baita ere, ze gizarte motarigan eraikitzen nolakoa, sare sozialak horretan ze eragin duten, eta noski erantzukizun penala individuala da, baino gizarteak baita ere erantzukizun bat badu gazte hoiengan, eta holako kasu mediatikoak gertatzen direnean esango nuke gizarte bezala frakasatzen dugunak denok gehala, eta horri buelta bat eman marko litzaioela. Esaldi horrekin geratuko gara, erantzukizuna individuala da, baina gizarte bezala ere,
badugula zeregina eta zer esana, eta guk ere gure ardurak hartu beharko ditugula komunitate bezala. Eskerrik asko Maite Tolosa inargia. Eskerrik asko zuei. Eta egu berri honak pasa. Datorren urtean ikusiko dugu berriz ere elkar Maite Tolosarekin, baina bagoaz azken ordukoaren bila berandu xamarre gainera, baina Itxaso Leone prest daukagu aspaldi, eta azken ordukoari helduko diogu Bilboko estudioetatik. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, azken ordu honetan jakin dugu abenduaren 27an Atarrabian ospatuko den askei jaialdiko lehen edizionetan boikota egingo dietela Israelgo produktuei barrako eskaintzan Palestinako herriari elkartasuna adieraziz. Euskal Herriaren eta Euskal Jendartearen askatasun aldarrikatzea du helburu datorren larunbatean ospatuko den jaialdiak, baina horretaz gain egungo testuinguruari erreparatu eta aurre egiteko ardura ere badutela azpimarratu dute antolatzaileek astelehen honetan. Horretarako, ohar batean adierazi dutenez, bedez eta dinamikarekin jarri dira harremanetan, eginkizun horretan argipenak eskuratzeko eta hilabeteko lanaren ostean barrako eskaintzan erabateko boikota egitea lortu dutela nabarmendu dute. Hori dela eta asken kontsumituko diren edarien artean ez da sionismoarekin harremanik duen produkturik zerbitzatuko. Horrez gain, sukaldeko eskaintzan, Nafarroako produktuak lehenetsi dituzte, euren balioen isla izan dadin ahalik eta neurri handienean. Eta bestalde, birpasatuko dugu ere gaur goizean aipatu dugun kontu bat, eta bertan ere aipagai izan dugun elkarrizketa bat, EH Bilduk eta Espainiako gobernuak ezkutu sozial deiturikoa 2026an mantentzea adostu dutelako. Babes sozial horren baitan, familia kalte berentzako bizitoki alternatibarik gabeko etxegabetzeak egiteko debekua, oinarrizko hornidurak eteteko debekua, eta bonus sozial elektrikoaren luzapena daude besteak beste. Abenduaren 31an zen amaitzekoa hasiera batean ezkutu sozial deritzon eta hala kontatu digu Mertxe Aizpurua EH Bilduren kongresuko bozeramaileak naiz irratian. Neurri hoien indarraldia abenduaren 31an bukatzen zen, azken urte hauetan luzatzen joan diren hainbat neurri zeuden hor tartean eta kolokan zeudenak, eta adostu duguna da, 2026 urte osoan ezkutu sozial hori nolabait familia zaurgarriei eragiten dien ezkutu sozial hori mantentzea. Eta kanpora begira ere, nazioartean Fanil Sarbaro Berrusiako armadako estatu nagusiko operazio burua hilda Moskuko hegoaldeko auzo batean, bomba auto batekin egindako atentatu batean, Errusiako instrukzio batzordeak jakitera eman duen. Ikerketaren arabera Moskuko jasen ebokalean auto baten behekaldean jarritako lehergailu bat aktibatu da eta jasotako zaurien ondorioz Errusiako indar armatuen estatu nagusiko operazio militarren zuzendaritzako buru Fanil Sarbarov teniente generala hildela iragarri du Svetlana Petrenko zirreko bozeramaileak Telegramen. Leherketa Txetxenian eta Sirian borrokatu zen generala bizi zen etxetik 150 metrora dagoen aparkaleku batean izan da eta Komersant egunkariak ere jakinarazi du leherketaren arrazoia mina magnetiko bat izan dela autoaren behealdean itsatsia. Telegrameko zenbait kanalen arabera generalak 100 metro egin ditu autoan lehergailua aktibatu aurretik. Petrenkok adierazi duenez ikertzaileek erasoaren hainbat bertsio baloratu dituzte eta hoietako batek Ukrainako inteligentzia zerbitzuak egiten ditu erantzule. Jarraituko dugu honen eta beste askoren berri ematen 12etatik aurrera eta besterik ez oraingoz bide batez Goiuri oso adar politak gaur daramatzazunak. Nere pentsatzeko adarrak dira, batzuetan ez nagoenean oso kontzentratuta jartzen ditut adar hauek eta inspirazioa etortzen. Itxaso Leon, behar duguna da orainarentzat izen bat. Egia da. Orainarentzat izen bat. Adarra jazten ditudanean. Goiuri Sudurgorri agian. Goiuri Sudurgorri. Izan daiteke. Itxaso Leon, eskerrik asko. Gero arte. Eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian eta guk aurrera egin behar dugu. Eta aurrera egiteko, badagoneko lehen ere aurreratu dizuegun musika talde bateko kideak. Gurekin dauzkagu, dagoeneko. Non izango naiz, ez naizenean, zango ote naiz, ez nagoenean, iraganeko
Agur esateko modu ugari dago. Bidaiaria itzultzen omen da zoriontsu izan zen lekuetara, eta nostalgia dosi eta norbere dosi batekin berriro bideariekin, baina nostalgia eta nia kontrolpean, esango nuke ekingo diotela agur itzulera honen azken txampari eraso taldeko kideek larun batean, bonberenean, euren bidean ere etxe izan den toki batean, eskainiko dute kontzertua, abenduaren 27an, gaueko 9 izango da ate irikiera, eta bertan, erantzungo digute oroitzapenak betiko direnean agur esatea errazagoa den. Hala ez, gaur gurekin ditugu, eraso taldeko bikide Serge eta Nestor Urdanpileta, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egun hon, kaixo. Bueno, lehenik eta behin zer modu zabete? Astoratuta, hainbeste gauzekin, eta azkenengo txampa hori bizkat, gogorra ez, baina ez da egit, hori, gauza asko buruan. Azken bidaia hau hasi zenean, azken txampa hau akaso ez zegoen hain presente eta iritsi da, eta harrapatu zaituzte horrela ez pixkate... Hori da. Bakenekin heldu bertzela, diskoa atera genunean duela urte eta erdi, agur bira batekin egin genion hasiera, eta urte eta erdi dramagu azkenatoki biletan jotzen, Euskal Herri guztian zehar, kanpo ere, baina batean jatorri da azkena, eta hementxe gaude, astebete besterik ez da falta, eta horrela gabiltza pixkat ez da bai. Zein da sentipena, zein da sentsazioa barruan, Nestor, oraintxe? Ez da egit, ni gustora nabien, pena ere sartuko zaigu azkenengo momentuan, baina gaindikan ez dakau denbora hori asimilatzeko bezala, ez dakit. Gaude bestela, enbeste gauza isten, baina gustora bezala, pozik. Hau askotan galdetuko zizun, baina azken kilometroak iritsi direnean, zalantzek ere sortu dira edo garbi izan duzu hasieratik. Zalantzak iritsita ere erantzun garbi behartzen utela izan? Niri pertsonalki, sartu zaizki zalantzak, baina, nik uste argi eta garbi geneukala hasiera batetik, eta baina, nik uste normala da, olako gauza bizitza erdi baino gehiago da makigu honetan, eta ez da egit, guretzako oso gauza garrantzitsu izan da, honekin hasi gara, ez da egit, zalantzak izatea normala, ez da? Baina, bukara polita eman da, gero etortzeko direnak, ongi etorriak izango dira. Juri eta June, 86an bata jaiotzen eta bestea jaiotzeko asmorik gabe ziren. Hori gabe. Nik artean 11 urte nituen, eta 90ko hamarkadarren bukaeran esango nuke, 89ko buelta horretan iritsi zela, gure belaunaldira eraso eta gogoan ditute hainbat kontzertu eta nola, hainbat erreferentzia eta aipatzen ziran, eta 90ko hamarkadori urrun geratu da. Eta ez dakit rockerako, hardcorerako, metalerako, beste estilo batzuetarako, espazioiek ez dakit aldatzen joan dira, baina zuen itzuleran ere nabaritu da, jende hortzegoela, publiko bat hortzegoela, nolabait, ilezkorrak diren musika estilo batzui heltzeko intentzioarekin. Eta ez dakit horrek ere, zalantzak areagotu egiten dituen, ez? Batutan sentitu, akaso ez dago lekua honentzat eta batean sentitu. Ostras, lekua dago eta erantzuna dago. Lekua dago, baina... Eta gutxiago, nik uste ez. Gero gazte jende gutxiago ikusten da, hori nabarmena da. Kontzertuetan, bai. Gure kasuan, guk ikusten ditugun aurpegiak dira, hoen dela, igual, batzuk ere 30 urte jarraitzen zutenak ere, bai, osea. Egia da, berba dago entxe ziklo aldaketa bat etorri dela, eta, harrapatu gaitu, eta, guk gustora, baina ez da erasorik gertatu zailen goza bakarra baizik, eta talde askori gertatutako goza da, eta nik uste roka gaur egun beste bide bat hartu duela, eta pixkat mainstream puntu hori zeukana duena 25 urte desagertu dela erabat. Asko aldatu da, gero jotzeko lekuak ere bai, leheno guk gaztetxetan pilo bat hiltze ginean, oain ja sala modukoak dira, aretoak, ez dakit, beste espiritu bat dago, guk jaio gehan musika hori ez dugu berriz, guk gozatzen dugu, kontzertutan, baina ez da berdina, eta, hain gauza hainbeste desberdina da musika iteko eran, iakin eta gauza horiekin, guk ere hain gure musika, uste dut puntu horreta iritsi dela ja barruzteko, eta, ez dakit.
Lokatz pixka bat falta zion, Nestor, eszenari. Pixkat bai. Badago, pixkat, baina ja ez da leheno ezela bai. Baina ja asko sofistikagoa da, argiak, eszenarioak, dana, musika antolatzeko taldeak bertan bai jaiotzen direna gaur egun, ez dira leheno bezala, gaur ere zaretan ez balin bazaude ja promozionatzen bezala, ez balin bakazu alde hori, bizual hori, ez da musika bakarrik heltzen dana, azkenian, ez da mamila hori, musika ezakit. Batzuk dira asko, eskaparate bezala, musika gehiago, musika eta gero gainea isura, ezakit. Gero justu da kontzertura eta igual ez da hainbesteko, bakizu, ez dakit daka sustrai hori. Ez dakite, sentsazioa eman dit, zertxere geratu dela hor Lokatzaren galderarekin pixkat zerbait esateko intentzioarekin, eta berreskuratuko dugu, Lokatz puntu bat falta zaio eszenari galdetzen nuenik. Nik igerri dut hori asko, gainez, lehen Nestorrek esaten zuen bezala, lehen gaztetxetan eta jotzeko, erreztasuna handiago zeuden gaur egun baino. Egia da, asko aldatu dela. Ni batzen naiz, leheno, gaztetxe batetara deitu, edo mesua bidali, eta, beti erreztasunak zaudela, ezta? Gaur egun ez dira hain erreztasun handiak igartzen. Azkenian lana da, eta, ez dakit, gauzak asko aldatu dira. Lokatz puntu hori, falta da. Egia da, igual urten poderioz ere profesionalizatu egin dela, eta gaur egun teknikari asko, argi eta soinuko teknikariak profesionalizatu egin direla, eta behar bada ikasteko hori edo gaztetxetan zeukatela, eta gaur egun, ez dago hainbeste hori, ez da, pixkat ja da ikasi, hortik kanpo, hori gerriet ere. Hala ere, agurra, azken 20 urtetan, hainbeste aldatu ez den leku batean egingo duzu, Gauza batzuk aldatu dira bonberenean, badira, espazio berri sofistikatuagoak, baina betiko espazioak ere bai, eta betiko kudeaketatik ere badago zerbait agurtuko duzuen, bonberenea horretan. Eta baita espiritua mantentzen du, guk hasi ginenetikan asko aldatu ez, asko aldutua, lekua eta hori ez, baina espiritua hor mantentzen da, lan egiteko modua, elkarlan hori hor mantentzen da, eta hori beti miresgarria da, horako leku batean. Enbeste urte eta gero hola mantentzea. Oasi bat da. Nire ustez gaur egun, oasi bat da, nire ustez gaur egun Euskal Herrian, eta bertan ematen ditu aukera asko. Bai musikarientzat, eta bai teknikariak, eta pixkat bidelan hori edo errestasuna ematen, bidelan horri, eta gero, astu gabe, dana autogestioaz egindako lana dela. Egia da orain beste areto bat dagoela bonberenean, oso profesionalizatuta, marabila bat, eta hor izango gehala, eta, pixkat, egia esan, pentsatzen jarri genean, nun botako jo azkena, eta gurekin ibilbidean etorri den horrekin behartzuela izan, ez da, eta, pixkat pareko jungara, eta zegoen beste aukerarik, nire ustez. Zuen ibilbideko 2-3 disko grabatu dituzu emon berenean, oraintxe buruzari ez? Grabatu bat, ez da? Grabatu bat eta bi zigilupean atera, hori da. Hori, grabatu bat. Beraz, hor ordu batzuk eginakoak bazarete eta... Eta jo, ez da izan bat aldi, 8-10, egia da beti sentitu izan garela etxe baten bezala, bertan. Eta agur esateko etxea bezalakorik ez dago. Ez da egitze espero duzu larun batekoari buruz. Azken urte terdi honek ez, lan berri hau, azken disko hau aterazenetik, azken batean aterazenetik. Hortan aritu zarete ez, itzuli eta agur esaten, kontzertu denek izan dute pixka bat agur esatetik, areto batzuk, zapaldu eta agurtu, eta beste erajun eta zapaldu eta agurtu, baina honek behin betiko agurraren, edo urte batutako agurraren behintzat usaina badauka. Ez da nola biziko duzuen, zuek ere mentalizatu otezareten horretarako. Ez da, nik pentsatzen dut eta pixkat urduri jartzen naiz. Pixkat bertigoa amateko bai. Baina, gozatzeko preste gila zan, gero galagun pila batekin nengo gara elkartuta, gurtzako boso berezi esango da egun hori, ez dakit.
Bai, gauzak nahi genituen egin, ez dakit, duintasunez, ez da? Ibilbide honi, 30 urteko ibilbideari agur esan, baina duintasunez eta lagun artean eta gauzak ondo, ez? Atzeko atetik utzi edo, ez nahi genuen aurpegia eman eta eskerrak eman batez ere, eta horregatik idatzi genuen diskoa, eta horregatik egin dugu agur bira, eta, bueno, azken txampa, larun batean da, eta nik uste izango dela pixkat ginda, ez da, pixkat esateko, bueno, eskerrik asko, azken kantua, maitasun kantua da, eta hoxe, ez da gita. Maitasun kantu hori, Nestor, mugez arata. Sufrimenduaren babesakian. Eraso taldearekin ari gara entzuleok, gure azken tartean murgilduko gara beraiekin, baina bide batez eurak ere ari dira, nolabait euren azken kilometro horietan murgiltzen esaten genuen bezala, eta kontzertu berezi horren inguruan ari gara. Sarrerak salgai topa ditzakezu oraindik, erasomusika.com webgunean, eta bertan azken agurra lagun artean izenpean izango den kontzertu hortarako ere topatuko duzu sarrerak lortzeko bidea, azken kontzertua, eta aipatzen ari diren bezala, hainbat eta hainbat lagunekin aritzeko aukera, oholtza gainean ere ondo inguratuta egongo direlako. Iraganaren bila kantonekin egingo ditugu hurrengo minututxoak, badagoelako zerbait ezinbestean iraganetik larun bat honetako kontzertuan, hamarkada asko, aipatu dugu, 80ko hamarkadan hasi zen taldea, itzuli, lan ederra bosatu, eta gur esateko prest dago. Azken mezu bat helarazi beharko bagenie, Serge, Nestor, gure entzulei, oraindik larun batean kontzertu horretan egon ahal izango diren hoiei, zer esango zeniekete? Barkatu. Nik nire partez eskerrak eman, eta agertzen direnai bertan emango dio eskerrak, eta hori bakarrik handatzeko. Guk joango gara, baina gure musika hor geldituko da, osea, disfruta desatela. Nik berdina, nik azkenean buruan dakaten gauza bakarra, hitz bakarra, edo bitz, dia eskerrik asko. Esatea gure jarraitzailei eta urte guzti hauen gure parean egon diren horiei eskerrak ematea.
Eraso taldeak agur esango du entzuleok, esan da bezala larumat honetan Tolosako bonberenean euren etxe izan den toki horretan, oroitzapenak betiko direnak lelo hori ere badago, beren azken kontzertu honetan, azken agurra lagun artean, eta elkartasuna ere medio, beraz, gonbita luzatuta, zuek ere, eurekin bat egin eta gaueko 9:00 aurrera, izango den kontzertu luze, berezi eta agurreko horretan egoteko. Sergio eta Nestor, mila esker gaur gurekin izateagatik, gozatu azken kontzertu horretan, eta ondoren ere izango ditugu aitzakiak eta bestelakoak kafeak hartzen jarraitzeko. Eskerrik asko zuei, apa. Iraganaren bila entzuleok Erasoren azken lanetik, agur honen aurretik, hurrengo minutuak hauekin, eta segituan, bezalako gaietan ere murgilduko gara zuekin. Iraganaren bila. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021 otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Neskame, gazte
Goizetatik, inaran goitzetik, araukitu nuenik, aturi denesi. Ezkontzetik iesi, atxekin intzaion luroni, ala senditu nuenik, aturi denesi. Etxetik partiturik, kantu lau daramanik, zeta fina dizake, aturri denezin. Entzun goxo nireken, kasta huele Nelsoni, ala maite baitote, aturri denezin. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur eneraietan loratzen da odolaren mintzoa. Dobro hau, lastandurik, egaz noa zugandik, xori kantuz blurritztik, aturri denezin. Bolsaoz, bioz burdin, zaporeko arifin, sei hauek liburtzirik, Nashville, Tennessee. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur eneraietan loratzen da odolaren mintzoa. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur eneraietan loratzen da odolaren mintzoa. Mendigainekoen arak nola, holtzarik holtza kantari ala, Memphis hiriko neoiak enegan dira. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur enerraietan loratzen da odolaren mintzoa. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur enerraietan loratzen da odolaren mintzoa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From
stopping when it comes to this. I guess we're in time. You're getting yourself wet for me. I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I wanna know you, give me all you got. That cinnamon, that cinnamon. It's you. Don't know why, but it feels so right to me. Something in the way you move. Puri-purian tartean murgildu behar dugu, 25 minute erdiko 12etarako, eta gokain bat proposamen ere karri dizkizuegu telesail eta filmei dagokienez. Nora hasiko da? Bani, nola aurreko astean Junek lapurtu egin zidan nere pelikula? Biktima. Ez da gia. Zuk lapurtuko zenian ere. Berdin duze puntura jarriko bagina begira. Egia da, lehengo astean, etzen nola eukit denbora, zuk gomendioa esateko beraz, bai. Ba, hori xeetagen, entzulak harritu egingo dira, baina gomendatzera natorrena da Taylor Swift, The End of an Era. Izeneko mini saila, ez? Telesaile labur bada, 6 atal ditu, Disney Plusen topatu daitezkenak, eta nik, agian, entzule finenek, jakingo dute, ipatu izan dut, nik irratsaio honetan, naizela bereziki Taylor Swiften zalea, sekulako bira erraldoia egin zuen ni ez nintzen, joan ez nuen asmorik ere izan, eta noiz edo noiz, ziurrenik ere, esango nuen, mikroaren aurrean, iruditzen zaidala, karisma falta puntu bat duela, edo iruditzen zaidala eszenatokian Taylor Swiftek, ez duela, ez dakit, ez dio dalanik espektakuloa erosten, ez? Baina, hasi naiz ikusten Taylor Swift The End of an Era dokumentala, eta oso interesgarria iruditu zait, pixka bat musikaren industriaren ikuspuntutik, makro kontzertuen antolakuntzaren ikuspuntutik, esan bezala Disney Plusen dago ikusgai, 6 atal dira, abenduaren 12an hasi ziren atalak eskaintzen, ze ez dituzte guztiak jarri batera, ez? Hori ere, azkenan uste dut, plataformak ari direla joera hori hartzen baita ere, batzuetan, ezakit, ostegunean estreinatu zen Emily in Paris eta denboraldi osoa hasi eta buka eskaini dute, baina beste plataforma askok astean atal bat edo horrelako eskaintzen dituzte. Hemen ere, lehenengo 2 atalak abenduaren 12an jarri zituzten, eta gero joan dira gehiago jartzen. Eta gomendatu nahiko nioke Taylor Swiften zalea danari, baina baita ere, zalea ez den edozeini. Zer kontatzen du Taylor Swiftek hemen? Bueno, bere bira erraldoi edo bira historiko hori, ez? Uste dut dela historian sarrera gehien saldu dituen bira, nola montatu duten. Eta nola egiten duen berak lana, horrelako, ez dakit, astebururo, hiri desberdin batean, horrelako kontzertu baten emateko, nola koreografia, nola lortzen duzu koreografia egingo dizun dantzaria, gero horrek nola egiten du lan dantzariekin, gero dantzariak eta zuk nola egiten duzu elkarrekin lan, nola montatzen da estenatokiaren diseinua, nola erabakitzen da ze unetan egongo den Taylor Swift erdian eta ze unetan ezen egongo erdian, gonbidatuekin nola harremantzen den, ze eragin eduki duen honek zaleengan, ze Taylor Swiftek hitz egiten du dokumental honetan, baina gero elkarrizketatxo batzuk badaude, ez? Eta zale batzuk elkarrizketatu dituzte, dantzariak, musikari gonbidatuak, zekit Ed Sheeran edo Sabrina Carpenter adibidez. Bueno, ikusten dira, besteen ahotik ere, horrelako jira erraldoi batek ze eragin duen, ez? Eta bueno, Taylor Swiftek kontatzen du, bereziki zer gertatu den berak horrelako jira erraldoi bat eman alizateko, eta berak 2 arrazoi aipatzen ditu. Bata da, baduela 6 urte edo bere diskografia guztia saldu ziotela beste norbaiti, ontaz ere hitz egin izan dugu hemen irratsaio horretan, berak galdu zituela master horien jabetza galdu zuela, ze saldu egin zuten, eta berak batetik esan zuen horrek piztu ziola
bira hau egiteko grina, eta bestetik COVID-a baita ere. Eta hor sentitu zuela, deskonexioa bere entzuleekiko, eta aldi berean horrek eman ziola baita, barne hausnarketarako denbora gehiago, eta hortik jaio zela, bira hau eta makrokontzertuak ulertzeko, eta nola funtzionatzen duen horrelako proiektu erraldoi batek ulertzeko, interesgarria. Agian bukatuko duzu esanez, hau turbokapitalismoaren adibide gorena da, eta ni banoa areto txiki batera, edo bukatuko duzu esanez, begira orain gehiago ulertzen dut emakumenek daukan arrakasta. Horia, zuen eskuetan dago. Hauxe Goiuriren gomendioa, June, zure gomendioa zein da? Nire gomendioa da, nire beste frikadetako bat, egia da bere garaian lehenengo denboraldia atera zenen esango nuke ekarri nuela, eta orain bigarren denboraldia argitaratu berri dute, abenduaren 10ean argitaratu zuten Percy Jackson and the Olympians seriaren bigarren denboraldia. Batez ere, agian izan daiteke gehien gustatuko zaie, nera bezaroan egon daiteken jendeari, baina egia da hauek, serie hau, liburu batzuetan oinarrituta dagoela, bere garaian liburu hietatik pelikula egin zen, eta pelikulak ez datoz oso bat esango genuke liburuak berak daukan informazio guztiarekin, gauza batzuk beste batzuk ez, baina seriean liburuen egilea ere parte hartzen ari da, Rick Riordan bera parte hartzen ari da, eta beraz badoaz pixkat zentzu gehiago respetatzen liburu hauek berak, eta bigarren denboraldi honetan kontua da Percy Jackson dela erdi jainko erdi gizakia den pertsona mutil gazte bat, munstroen itsasora joan beharko dela, bere lagun bat erreskatatzera, eta haien erdi jainkoen kanpalekua babesten duen zuhaitz magiko bat edo salbatzeko asmoarekin. Lehen bi kapituloak esan bezala, abenduan 10ean atera ziren, eta orain astero kapitulo bat aterako da. Nire gomendio da, egia da, errez ikusten den zerbait dela, mitologia grekoa gustatzen bazaizu ere interesgarria delako, egia da, kanpaleku honetan badaudela ehundaka ume, eta ume guzti horiek dira erdi jainkoak, hau da, jainkoek gizaki ezberdin, gizaki, esan nahi ditu humano, edota beste izaki ezberdinekin edukitako seme alabak dira, eta egia da ikusten dela, referentzia oso konkretuak daudela, haien aitaren edo amaren eragina daukatelako haien izaeretan, eta kasu honetan Percy Jackson bada Poseidonen semea, eta badauka, justu bigarren denboraldia hasten da, ziklope batekin edukitako beste seme bat deskubritzen dula bere anaia dela, eta hor badago eztabaida handi bat ziklopeak ez daudelako ondo ikusita, eta pixka bat mitologia horretan sartzeko telesaia ere badelako, erraz ikusten da, eta hoxe Disney Plusen argitaratu dute bigarren denboraldia, eta hor egongo da ikusgai. Hoxe Juneren gomendioa, Imanol González Gurrutxagare gurekin dugu, Imanol, egunon? Kaixo, egunon. Zein da zure proposamena? Gaur kontan ekarri dizuet The Mastermind izeneko pelikula bat. Kelly Richard zuzendariaren pelikula berria da. Eta guaingoz, nik ikusi detela behintzat, Prime Videon ikusi daiteke. Movie ikusteko aukera dago, baina esango nuke leku zehatzetan bakarrik daola ikusteko aukera hori. Azken baten, lapur baten historia kontatzen du. Lapurra baino, lapurketa baten erabakia hartzen duen pertsona baten historia. Eta azkenen pelikula guztia, dijoa, lapurketa horren inguruan, eta nola saiakera horiek pixka trabatzen dien, lapurketa horren ondoren nola gertatzen, ze gertatzen den eta ze gertatzen den lapurtu ditun kuadro hauekin, eta egia esan, irutu zaiten pelikulan nahiko sutila, ez da gauza handi kontatzen, kasi 2 orduko pelikula honetan kontatzen den gehiena da lapurketa horrekin lotutako historioa, baino egia da irutu zaitela pelikula historioa zaratago
garrantzitsuagoa dela zuzendaritza aldetik ikusteko. Hau da, igual ni bezalako friki batek eta igual ezain friki bate baita, gozatu dezake fondoan entzuten dan etengabeko jazz horrekin, irudia oso polita dalako, aktoreak daudelako zoragarri. Ze hamarkada esan duzu? Hamarkada ez esan. 1970 gertatzen da historia hau. Polita baita, osea, ikusteko baita ere estetikoki oso hamarkada erakargarria da, eta orduan... Bai, jantzitegia dago zoragarri baita, eta protagonista da Josh O'Connor. Nahiko aktore ezagun, azkeneko urtetan ezagun itzen aidana. Pasaden astean aipatu genuena, agertzen delako Junek gomendatu zen pelikulan. Knives Out, ez? Egia da, beak guain artean dituen pelikulak gehienak behintzat, nahiko indik eta nahiko aurrekontu gutxikoak izan diela, baina azken aldin ikusten nahi naiz. The Crownen... Bai, azken aldin baita gero zabe ikusten nahi naizela. Aiz, La Quimerako aktoretako bat baita da, La Quimera nahiko pelikula india da. Eta hori, ni behintzat neukan oso asoziatuta pelikula mota horiekin, eta pelikula honetan nabarmentzen da baita bere lan. Esaten dute bere laniko ben, guain arte induen laniko bena omen dela. Hori za askotan esaten? Ja, baina, bueno, momentu horta arte behintzat, hortik aurrea indezake zerbait hobea, baina... Zuk zuzendari gisa hori sentitzen duzu? A ber, zer. Egin dezun azkena dela, orain arte egindako onena? Nik normalen nire lanak gozatzen ditut urtebete ondoren, orduan ez da aukera ona. Ez dakit, hasieran nao pixkat guandik resaka emozional horrekin de bukatu berri nao, eta prozesu luze baten ondoren, hasten naiz azten dauden akatxetaz, nahi nitun gauzataz eta ez daudenaz, eta normalen urtebete ondoren hasten naiz gozatzen. Orduan, ez dakit. Non da ikusgai, Manol, orkatu? Prime Video. Prime Video ikusgai beraz, Manolen azken gomendi hori, eta nik hause gomendatu behar dizuet. Dicen que la felicidad existe para los buenos. Pero ¿quién narices dictamina quiénes son los buenos y quiénes los malos? Ya no eres director. El último padrino da gomendatu behar dizuetan pelikula, 2008an estrenatu zen, duela gutxi iritsi da plataforma digitaletara, filminen daukazue ikusgai, Fabio Grasadonia eta Antonio Piazzak zuzenutako pelikula hau, akaso, pelikulako pertsonaiarik ezagunena Toni Servillo bera da, eta, ziurrenik askorentzat Paolo Sorrentinoren pelikuletatik oso ezaguna den aktoreak egiten du protagonista lana Sicilia, 2000 urteko hamarkada horren hasiera, eta, Toni Servilloren personaje honek, Katelok politikari karrera egin eta gero, mafiarekin harremanetan egon ostean, kartzelean pasa ditu urte batzuk, atera denean, dena galdu du, eta hor dabil, nolabait bere bizitza bir osatu nahian, eta batean Italiako zerbitzu sekretuek kontaktatzen dute, eta laguntza eskatzen diete azken mafiaren jefea, azken padrinoa edo, harrapatzeko. Eta, hor berak hasieran oso duin eta oso zurrun, baina gero poliki-poliki, konturatzen da horrek aukera ematen diola, berriz ere, hainbat urtetan erabili duen, edo maneiatu duen, politika, mafia, polizia eta boterearen giro horretan murgiltzeko, eta beraz, hortxe txartatzen da poliki-poliki. Kontua da, harrapatu behar duten azken mafiako jefe hori bere besotakoa dela, alegia Kateloaren aita pontea da, eta beraz harreman horiek mafiarekin oso urrutitik ere batzetozkion. Pertsonaje oso kompletoa da, 1000 aurpegi dituena, gezur eta egiaren artean beti murgiltzen dena, batzuekin eta besteekin oso modu desberdinetan harremantzen dena, eta poliki-poliki saiatuko da bere besotako horrekin negozioak edo egiten, nahiko pertsona hutsa da, nolabait mafiaren azken jefe hori, el padrino hori, baina mafiaren jefe bada, eta horrek soportatzen du, poliki-poliki apostuak egiten hasten den horretan, eta Katelo protagonista hau, Servillo hasten denean, bere besotako horrekin, mafioso horrekin, harremanetan, poliziarekin hau ikertzen, eta arazoetan murgilduko da. Egia esan oso pelikula interesgarria da, 2 ordu eta 20 minutu irauten ditu, pelikula luzea, mamitsua, sakona, eta, honek pelikulak ere aurpegi asko ditu, pixka bat pertsonaiak bezalaxe. Bisualki oso interesgarria, badauka
zine italiarraren kutsu hori, eta oso pertsonaje karikatureskoak erabiltzen ditu, denek dute ikaragarrizko lanketa, denek dituzte transformazio arko interesgarriak, baina bereziki Toni Serbil ikusteatik bakarrik merezi duen pelikula bat, paper puxka egiten du, eta oso pelikula interesgarria, filminen ikusgai duzuena. Y queremos que nos ayude a cogerlo. Escriba. No más de un folio. Bide batez trailerra gaztelera bikoiztuta topatu dugu, baina italianoz ikustazue. Gainera, esango nuke azpititulekin esan dut. Vale. Bai. Ja, filminen ikusi barroet, zail. Oain gaina italianoz ikusi barroet. Presto. Bai, nik por defecto ez dakit, pelikula gaztelera hasitzaidan, eta oso estetikatik kanpo dagoen hizkuntza bat da, ikusten ari zara personaje italianoiek, gainera, batzuk oso ezagunak dituzunak, eta gero azpititulua jartzerakoan ere zalantza daukat, hau italiar hizkuntza hobeto menderatzen duen norbaitek, baina Siziliera edo Siziliako hizkeratik gertugo ote dagoen, uste dute hor ere zaintza bat egin dutela, ze bai ez dauka ez dakit, igual italiar arketipikoaren kolore hori behintzat, nik italiera naiz eta norbait pentsa dezaken hemen hegoaldean espainola jakinda italiera uler dezakegula, uste baino zailagoa eta komplikatua da, eta hemen egia esan gauzak gutxi ulertzen dira, baina bai, azpititulekin ikusteko oso gomendagarria, berriro diot oso italiar zinearen eta oso mafia generoaren giro horretan dagoelako, eta uste dudalako hor zentzu berezi hartzen duela. Hausen ere gomendioa entzuleok, filminen ikusgai duzuena, goizeko 11:50 minutu, eta honako kantuarekin egingo dugu aurrera, eguerdiko 12 baino lehen oraindik baditu guztiekin elkarbanatzeko kontutxoak ere. Bingoz baretu dira, garai bateko ekaitzak, harrapatu gaitu, gelditzeko holtzak. Iesigoaz, barrenera, urtzeko borderik dauden beldurren izotzak. Baina norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itxutu gaitu zure gorrotoaren keak. Inork ez du berdin egiten negar. Hemen gure txatean, diniegomendioa.nemo. Arkakuxok egin duen gomendia. Norbaitek ez aldu gomendatu hemen gurean orain arte? .nemo nik daukat entzun da. Ez, niri norbaitek gomendatu dit kanpoan ere. Azkenan bada. Bai, ez esango nuke, bai, .nemo. Super gomendagarria, telesaia. Gorka hemen ere. Ala, kaixo june, dio Arkakuxok. Ni mueblek begiratzera nora orain, Gorka. Animo, nik atzo goizarekin montatu nuen nire zapatero berria. Eta ez dakizu ze poza eman zidan, ze pakea eman zidan. Ze pakea ematen du zapatero batek. Dituela hilabete bat edo erosi berri zen ditun bi zapatero, zeia eneon aspertuta armaioa nola geneukan, eta iritsi bere zain azkar montatu nitun, eta ze pakea ematen duen zapatak ja bere tokian ekitzen. Bai, lurretik botata gainera hautsa korapilatzen da hor zapaten inguruan, eta nahiko desastre, niri behintzat pake mental handia eman didan zerbait izan da. Bueno, Arkakuxo, Gorka hemen dauzkagu gure txatean, eurei ere galdera egingo diet, eta entzuleok nahi bazu ez gurekin elkarbanatu, noski, baina galdetu behar izuet, zer den Gabonetan, zuen etxeetan mailean falta ez daiteken zerbait, edo zuek behintzat erreklamatzen duzuen zerbait, mazapan aipatu du lehen, turroia, arkumea, egongo da zerbait? Bale, nik, nire amonaren etxean afaltzen dugu normalean, nire amaren aldeko amonaren etxean egiten ditu otorduak Gabonetan, eta esango nuke, ez dakit falta, ez dinduna falta, baino bai gehiena reklamatzen duguna batez ere bilobek eta borrokatzen geanak horregatik dela amonak egiten du, eta ez nago ziur ze fruturekin den, baino badakit basoko fruitu masustekin edo ez dakit zerrekin egiten duen, baino bada saltxa, mermelada, ez dakit gereziekin egiten duen, ez nago oso ziur, baina egiten du saltxa mermelada bat patearekin jateko. Eta ez baldin badu ateratzen, beti dago bilobaren bat eskatzen diona,
Eta normalean ez badu ateratzen da, pentsatuta zeukadako, ez 25 aterako dut, edo 31 aterako dut, ze badakit datorrela ez dakit ze bilo bat eta horri gehiena gustatzen zaio. Orduan, ateratzen baldin badu, beraz dagoen momentu batean argazkia bidaltzen diogu eta esan diogu azkeneko potea jandegula. Ez da gila izaten, normalean. Osea, bada saltxa hori bilo batekin oso lotuta egoten da normalean, eta bera egoten denerako beti dago. Baina, bai, nik esango nuke igual hori dela lotura gehien daukadra gabonekin, nik usteet gure mailan. Hemen esan dute, niretzat, arkakus, indiokerrek dio kroketak. Ja, hori izaten da, gainera normalean amonaren kroketak izaten du alako berezi bat. Niretzat, arkakusok dio gulak, Ferrero Rocher, gabonak, eta polboroiak, almendra eta kanelazkoak. Ni polboroiak ez nire naize oso zalea, eta Ferrero Rocherrak baldin badode jan egiten ditut, baina... Urdaiazpikoa. Bai, urdaiazpikoa zentratzen asko postrean, baina... Bai, nik ere urdaiazpiko ona, nire etxean izaten da, hola apostuetako bat, urdaiazpiko on bat erosi, eta gabon guztietan irauten duen hori. Gurean kroketak beharrean amonak egiten ditu arrautza egosiak bexamelarekin belduta. Klasiko hori ere. Arrautzen kroketak? Arrautzen kroketak, nire kroketak normalean oi asko sobrak eta arrautzekin dira. Urdaiazpikoaren baino. Arrautze egosia? Hori da, nire amonak egiten duena. Arrautze egosiaren zati bat dena bexamelarekin bilduta eta hori da gure etxean kroketak beharrean amonak hori normalean. Baina rebozatu egiten du? Bai. Vale, orduan, nik uste Imanoleko horri deitzen diola arrautz kroketa, bai. Osea, kroketak beharrean egiten ditu guretzat dia arrautza bilduak deitzen diogu. Eta izugarren dira. Turroi Biguña eta Gorka Donesteberen gabonetako mezua dio Gorka Donestebek. Sant Esteban hemen autopromo egiten, bai, nahi dugu entzun, toma faltsuak ikusi ditugu dagoeneko, baina 24an agertuko da. Eta kroketak diote hemendik Gorkak berak, bai, nik uste kroketak direla bastanteko, klasiko bat, esango dugu. Bai, kroketak da modu errex bat maila irabazteko. Naiz eta esan behar dudan, nik asteburu honetan txoke bat eduki dela, gu kuadrilan askotan jaten dugun toki batean daude oso kroketa txikiak, eta eskatzen ditugu asko, eta da pipak jatea bezala, afaltzen hasi baino lehen. Eta nire lagunik honena ere mutila, etorri da aste honetan, asteburu honetan Mallorcatik, eta gaur, asteburu honetan enteratu naiz, ez zaizkiola kroketak gustatzen. Bez da, ez zaizkiola gustatzen, baino ez ditula eskatzen eta... Zure bikoteari? Ez. Zure lengusuaren bikoteari. Nire bikoteak jaten duen denetik eta asko. Baina nire lagunik honenaren bikoteak, albadu kroketak ez joan, ez ditu jaten. Eta bada, izan da zerbait kuadrilan asko txokatu duena, eta ez dena oso ondo hartu. Ja, pixkat, bado emezu batzuk, ez zaite fio kroketak gustoko ez dituen norbaitetaz, ez? Claro, edo albondiga gustoko ez dituen norbaitetaz, mailan albondiga pilo bat dauden, ez. Txipiroiak diote hemendik indiokerrek, txipiroiak, ondo, nik alare Arkakusoren amaren entxada errusiarraren alde egingo nuke. Ni oso ensalada errusiarraren aldekoa naiz. Baina gabonetan niretzat ez dakit oso lotuta daukat ensalada errusiarra udararekin. Ez dakit zergatik. Baina ni urte guztian guza ez aizkit. Egia da, gabonetan ez dugula jaten, baina bai. Ni naiz oso jamonik kesoa Arkakusok. Baina urdaiazpikoa gaztarekin, ze kroketan edo tipo... Edo bakarrik. Bidamen, eguberritan, fritotan, amonaren etxean tigreak jaten ziren ere. June, beti zer? Beti ez dut lertu. Ja. Zerri buruz, ariotezen. Nik urdaiazpiko ipatu dulen Imanolek eta hori ere badut, eta gero nire etxean, uste dut gehiagotan kontatu dela, ez ere lander korna hori, badakidalako horrelako osagutzen ez ezkiola, azeituna beltzak. Azeituna beltzak kalitatezkoak, eta piper hautsarekin, pimentoiarekin, piper gorria, tipula eta oliba, eta ondo protx geratu arte, alegia. Azeituna egoki bardu, piper hautsa olioari pegatuta bere gainean. Eta hori izaten da, gure angulak dira azeituna beltzak. Eta hemen gure entzuleok ez da egite, baina zuekin izketan ari ginen bitartean Goiuri desagertu eginda. Bai, Imanol desagertu eginda. Bilera bat eta beste, biak eskapo egin dute, agur esan gabe. Fiskalenago joan behar dugu, behon dizula. June Romatetik barguren, datorren urter arte. Bai, hasi gara ja txiste hoiekin, nik entzun ditut gaur goizan ere kirola egiten ari nintzen bitartean. Txiste modura esaten, baina... Baina bai, bostean zango nuke natorrela bueltan. Bost astelena da, aste artea jai izango da erregegunarekin,
Eta zazpitik aurrera normaltasuna itzuliko da gure bizitzetara behingoz. Baina badakizu zer? Normaltasuna baldin badago. Atzo gauean, etxean patata tortilla egiten, gabonetako zuaitza piztu egin nola. Nik ja egonero pizten. Gaino, niretzat da... Pasilloan jarrita ditut aurrera pauso bat. Bastanteko da. Da, pixkat, grinchismoa nola konbatitu, por cierto. Enuken nahi izan, gure pareko jostailu denda horretan dauden, 40 pertsonetako. Hola! Buau! Izurrezko jara dago barruraka. Ai, olentzero berandu dabil... Bai, esango nuke. Bueno, aizue, agur esate gordo daukagula. Bagoaz, bihar azken saioa izango dugu, Julen Goikoetxea Goiuri ez Eizarandia eta Hirurok, hemen izango gaituzue, uste dut, ondo bidea meintzat, eta horteko azken egingo dugu, beraz, hor bazaudeten entzuleok, bihar agurtuko zaituztegu, eta bihar norbait, oraindik gabonetako erosketak, arkumeak eta horrelakoak erosten baldin badabil, aizue, urte berri arte. Orduan ikusiko dugu berriz edo entzungo dugu berriz elkarrez, gu entzungo gaituzue, guk zuek. Bueno, txatean entzuten zaituzte. Guarkakuxo eta Indioker eta Gorka, zuei ere muxo ondi bat, eta bihar arte nahi baduzue. Aio! Keep calm and bigarren kafea.